Kaixo, Gerai. Bueno, ni partidua zitzen baino lehen, jakin nahi neba, noin dala ordu betero ikusi dugu Jone Ibañezek aldin da belaro, eta ez dakit azalpenen batero badakazu zeneko harrituta geratu gara. Bai, bueno, azkenen denboraldi ontarako bi aldeen partetik, bai jokalarien aldetik eta klubaren aldetik, erabaki batera iritsi gara, nun juntu ez segitzeko, ez? Azkenen, bueno, aurreko denboraldian jokalari garrantzitsu bat izan duzan guretzako, baina, bueno, egia esan aurten ere, lehenengo mailan eta jokalari desberdinak ere bai etorri direla taldera, agian ez zuen papel hori izango. Orduan azkenen erabakia bi aldeen partetik uste dugu hoberena dela elkarrekin ez jarraitzea, ez? Batez be, markatua itxita da honez, ez dakit, baldin badakizuen nunbaitxera badoian, edo zein behar daben? Hori ez dakigu. Dakiguna da, merkatua itxita dagola, denboraldia hasi berri degula ere bai, baina, bueno, azkenean bere aldetik ere ez nahi zuen segi, eta orduan gure aldetik, klubaren aldetik, ez diogu inongo oztopori jarri jakinda, hori, agian bere papera ez zala izango hain garrantzitsua, edo ez zula hainbeste parte hartuko lehen urtean bezala. Hain papel garrantzitsua zeuki arren, bat guztetzu berekin 23 jokalari zian, oin 22 bakarrik, ez dakit nahiko ikusten baduzu plantilla, lakoa denboraldi zaiari ekiteko. Azkenen, hasiera batetik plantilla luzea genuen, orain, baja desberdinekin pixka bat murriztu da, baina alde hortatik lase gaude, zein uste dugu plantilla ona geratzen zaigula alare, eta baita ere konpentsatuta postu desberdinetan. Barduan oin bai noia hastiari, ez dakit zelan dago taldia, animikoki imaginatzen dut, eta fizikoki bai zelan dakazu taldia. Animikoki ondo, kontentu, pozik, azkenen lehenengo garaipena lehengoan iritsi izan Granadan, 3 puntu oso garrantzitsua guretzako, eta animikoki pozik, ez da. Fizikoki, ikusi barke dugu biharko partiduan nola gauden, ez? Azkenen, bagenek egun partidu asko zetoztela orain 2 astetan, lehenengoa 3 puntuak lortu ditugu, hori emango digu animikoki eta fizikoki ere bai gauz positiboak, eta ikusi barke dugu biharko partiduan nola gauden, ez? Jakinda, bihar dugula bigarrengo partidu hori, baina igandean beste bat, hurrengo astean zehar kopa ere, eta gero turmalet hori zubietan bukatzen dugula. Orduan, uste dugu ondo gaudela, baina bihar ikusi barko dugu. Galdetu menuzun aurkari xabe, fizikoki ez dakit, baina animikoki be toperatorriko da labixar. Bai, Madrid badakigu nolako aurkaria datorren bihar Ipuruara, aurre denboraldian porrot bakarra lortu genuen eta behaien aurka izan duzan, Palentzin jolastutako lagun artekoan, eta bakarrik ikusi behar da ze markagailu eta nola lortu zuen garaipena Sevillan, bat eta bostekoakin, badakigu aurkari zaila datorrela Bilar Ipuruara, eta alik eta posiblen partidu hona egin nahi dugu, jakinda zaila izango dela. Apa, mendikan, eguerdion. Kaixo, eguerdion. Aipatu duzu ontsa denboraldia hasi berri dau, badatorrela aste gogorrak, gero turmalet hori izan dozuna. Ez dakite, nahiz eta jokalariak fizikoki ondo egon entxe bertan, ez dakite, bisartik aurreraiak kudeatzen hasi bidan minutuak eta hanken karga? Bai, kudeakate hori garrantzitsua da eta staff teknikoa ere pentsamenduan dakagu eta baloratzen dugu. Nun partidu asko datozten, lehenengoa Granadan izan genuen, baina orain beste bigarrengo bat eta asteburuan beste bat, hori oso garrantzitsua izango da, ez? Minutu horien kudeaketak, karga horien kudeaketak, orduan, ikusiko dugu bilarko 11koan aldaketa txerikiren bat segurazki, eta hortik aurrengo partiduak ikusi beharko dira ere bai, ze, jokalari guztien
oso garrantzitsuak dira eta olako astetan garrantzia handiagoa hartzen dute. Zelako garrantzia eukiko dau Ipuruaren plus hori denboralditan? Bueno, espero dugu lehen urtean bezala, partido garrantzitsutan jende asko animatu zen unbera eta nabarmendu genuen, ez? Espero dugu Bilar ere zaletu asko animatzea, Ipuruara etortzea animatzea, ze behaien beharra dakau, ez? Azkenian etxeko partidotan nabaritzen da aurkaria, lehengon Los Carmenesen de bai, behaien zaletuak nabaritzen zian, eta orduan hori lortu behar gure bai, Ipuruan gure zaletuak nabarmentzea. Eta lehenengo mailan egotia baduko, ez? Plus hori eta gainera aurten etorriko diazela, ez? Munduko txapeldunak Ipurura. Bai, aurten azkenen lehenengo mailan egotea gauz desberdinak ematen dizkigu, ez? Hoitako bat da, talde handiak etorriko direla, Bilar talde handi bat dator, emakumezkoen futbolean talde garrantzitsua eta handia da Madrid, jokalari internazional askorekin de bai, eta bueno, gustatuko litzaiguke partido handitan bakarrik ez etortzea zaletuak, ez? Egunerokotasunean, zein partidutan egotea. Behaien beharra dakagu eta asko animatzen digute eta hori. Egin duzu aurkarixak zen olako jokalarixak dituen, internazionalak eta bar, eta momentu honetan nahi eta nahi ez, hemen ibilitxako bati buruz hitz egin behar da, jundan lanji, beste gunean 3 gol, bere selekzioekin egun batzulen hau beste 3 gol, bere taldekideak behona diaz, baina momentu honetan berak beldurra moten da, benetan. Bai, egia esan behar da, Rachel Kundananji jokalari bezala oso ona da, ez? Azkenean, Madrilek, desberdin jokaerak dazka, teknikoki jokalari oso onak ditu, espazioak ondo okupatzen ditu, joko motza ondo egiten dute, baina gero ere bai goran Rachel daka, nun abiadura handia, indarra handia, orduan zaila da olako partidua planteatzea, ze oso gora jute baldimazea Rachel gehiago dauka korre egiteko, oso atzean gatzen baldimazea beste jokalariak ere hanka ona daukate, eta oraintxe bertan Rachel Kundananji jokalari oso diferentziala da Madrilerentzako, eta bueno, golak, lehen urtean gola asko sartu zituen, eta aurrekoan ja 3 sartu zituen, hasi que bueno, espero dugu Rachel Bilar Ipuruan lasaiago egotea. Horretatik defentsan oso ondo ibili izan taldia Granadan, batez lehenengo zatixan, ez dakit, entsaio moduan ero, ondo bengo esan bizarbe jakiteko, ero ze konzentrauta egon behar diazen jokalari guztixak, ondo defendatzeko hain talde erasotzaile, erosakor baten aurka, ez? Bai, guk argi dakagu nundi gatozen, zerek eman digu gaur egun lehenengo mailan egotea, izan duzala defentsiboki talde solido bat izatea, esfortzu asko egotea defentsako fasean, lehen urtean gol oso gutxi jaso genitun, eta horrek eman digu gaur egun lehenengo mailan egotea, orduan argi dakagu nundi gatozen, eta argi daukagu noraldea jarraitu nahi dugun bidea egiten, eta lehenengoa da defentsiboki taldea solido egotea. Hortik aurrera, beste guztia egingo dugu. Lehengo partiduan defentsiboki oso ondo ginen, lehenengo zatian uste du taktikoki oso ondo, bigarrengo zati bukaeran, azkenen Granada gola sartu ondoren, baina ariako defentsa asko egin behar izan genuen, eta aurkaria pixkat sometitu egin zegun. Baina, bi golak ere baloi geldian egin genituen, hori ere bai gure beste indar bat izan behar du, ze jende hona dakagu bai jaurtitzeko baloi horiek eta errematatzeko, eta orduan argi dakagu zein dan bidean, eta Bilar espero dugu defentsibok ere bai maila altu bat ematea. Batalde batetik beste gunean 3 aldaketa egin zituzun, igual gutxi diaz ezen bakixan, baina gisa da, defentsa eta zelai erdia desente aldatu zala, hor mugimenduekin eta bar, ez dakit izan bazan gauza bat espezifikoa Granadaren kontra jokatzeko, ero proba baina denboraldixari begira aldatuta pixka bat lehenengo partidutik.
Bueno, ez da denboraldiari begira, azkenen partidu bakoitza desberdina da, aurkariak desberdina dira, Levante Las Palmasen aurkako partiduan uste genuen jokalari batzuk behar genitugula, eta Granada aztertu ondoren uste genuen ere beste batzuk behar ziala. Azkenean, beti dago ondo jokalari desberdinak izatea, aurkariaren arabera batzuk jolasteko edo beste batzuk jolasteko. Sartu ziren jokalariak kasualitatez izan duzian Karla, Eider eta Zaira, hirurak partido oso nagun zuten, eta gainera Karla eta Eider baita ere gola sartu duz orduan. Alde hortatik lasai gaude, badakigu ateratzen diren jokalariak eta sartzen direnak ere bai hamaikakoan, ondo egingo dutela, eta beti esate dugun moduan, 11 jokalari hasten dute partidua, baina askotan partiduak bukaeran erabakitzen dira, eta zelaira sartzen diranak ere oso garrantzitsuak dira. Ez dakiz partidu mota espero osun, zinekiko da baloia kasu honetan, eta zein jokatuko da kontra erasuan, pentsatzen dut bisei gustatzen zaizuela pixka bat joku motari, ez dakiz ze partidua espero osun. Bai, gu eroso egoteko eta partidon bat egiteko ez dugu baloiaren beharra. Nahi deguna aurkariak izan dezakete baloia, baina gu izan dezakegu kontrolpe hori baloiik gabe. Alde hortatik, bai pentsatzen dut Madrilek izango du lagu, baina baloi gehiago, baina esan duten moduan. Madrilek gauza ezberdinak ditu, baloiarekin mina egiten du, baloiik gabe gero ere transizioan, kontratakean mina egiten du, gu saiatuko geda gauza ezberdinak egiten, eta baloi gabe ondo egon, eta baloiare dakagunean ere, mina egiteko aukera dakagun.